Kaixo, hemen jarrapatzen jasue! Lanetan! Bakizue ikatza prestatzen! Zen badator 24 eta boikatzare banatu behar deu! Haien, zen muz. Bueno, olentzero eta biok eta... Ikustezue, inguruko guztik lan da lan. Zen gaua hoi badator gau magiko ura. Eta, hortxe da, bila olentzero astuakino, ez dakiz... Bai, karo, astuak indarrak hartu behitxu, ez dakizue zenbat bidai, zenbat etxe. Haien, Montazue, ondo, txintxuak izan altzeate. Bronka asko jaso dituzue, herritar asko. Hala ere badakigu batzuk ez dituzuela merezi, Zen ere, onduan dauzkazutenak, zenbat bronka egun guztia, que rollo. Bueno, baina, hala ere, eskutit batzuk jaso ditugu. Asko falta zaizkigu, Hasi bidaltzen, zen badator gaua, 24ko gaua. Irakurri ditugu, irakurtzeke dauzkagunak ere irakurriko ditugu. Beraz, bidali. Eta, bueno, ezer gutxi esateko. Txintxo, segi, eta ikusiko geha antxe, Okendo plazan, Egongo geha, ni noski, ni. Bueno, gero lantzero, porrot, xixuko ere egongo dira. Eta, bueno, papasako dugu ondo. Jarraituko ete, lan asko dakauta. Bueno, zapegatu ina. Ondo pasa!